Astana. Bai, bihotza. Bidaira nirekin etortzea nahiko nuke. Bale. Zu nirekin. Noa. Frantzia, Alemania, Italia, Espainia, Suitza, Holanda, Dinamarka eta Suediara. Nora? Eh? Nork egin behar du, bidai hori? Ez. Ah! Bai, bu. Negozio kontuak izango dira. Bai. Lana badakizu. Ah, vale. Da zuri oporritu zaizu, ez da? Bueno, neurri batean. Bai, pixkat. Bueno, gubiok? Ez zu ez. Gubiok. Ez. Gubiok. Gubiok? Ez gu ez baitia. Bueno. Bidaion. Haze saltxa. Bai, bueno. Bai. Gozen, baitia. Bai. Saltxa hau nola bukatzen dan ikusi nahi badezue, azaldu 18-20, abuztuan 18-20, antzoki zaharren. Zarra, zubezela? Ni?